Muy buenas. Muy buenas, Hai, no cambiare. Attenta a
Urriko osoko bilkurarekin hasi aurretik, gaiordenean ez dagoen puntu bat sartuko dugu, 2025ko bigarren kreditu aldaketa. Bigarren puntu hau, urgentziaz, bigarren puntu bezala sartzeko bozketa egingo dugu. Bozketa honetan ez du parte hartuko hiru orientazio guztiak, subentzu zinemaren iruzketarako kreditu aldaketak ala. Beraz, bigarren kreditu aldaketa, 2025ko bigarren kreditu aldaketa gaurko osoko bilkurako gaietan bigarren izan dadin. Ikaderazia urgentziaz puntua buskari baino lehen, gaur eguerdian ahoz, adierazi zaidala bozeramaile batzorde bat egingo dugula, eta ondoren talde bat dugula bozeramaile eta bertan deialditara bertaratzeko eskatu zaidala, bertaratu naiz, baina adierazi nahi dut bozeramaile batzorde hori ditu da deialdi gaiordenik gabe, oda ez nekin zertarari joan bozeramaile batzordera, oda dula 25 minutu jakin dut udal gobernuaren asmoa eta gobernu batzordeak onartu dula kreditu aldaketa hau urgentzia sartzeko proposamena. Eta idazkariak prozedurari dagokionez gehiegi arbitzerik izan ez batit ere, iritzi zaitez ez dela modu egokia. Bozketara pasako gara. 2025 urteko bigarren kreditu aldaketa egitearen aldeko bozkak. 6. 2025ko bigarren kreditu aldaketa egitearen aldeko gai bestela sartzearen aldeko bozkak, kontrako bozkak. Gardentasuna dagoenez, bigarren bozkara pasako gara. Bigarren bozka egin dugu, alkatearen bozka izango da bigarren kreditu honetan erabakigarria. Beraz, 2025ko bigarren kreditu aldaketa gaurko osoko bilkurako deialdiko bigarren puntu bezala sartzearen aldeko bozkak. 6. 2025ko bigarren kreditu aldaketa gaurko osoko bilkurako bigarren puntu bezala sartzearen kontrako bozkak. 6. Alkatearen kandidatezko bozkarekin onartuta gelditzen da eta bigarren puntu bezala pasako da gaurko osoko bilkurara. Beraz, hasiera emango diogu urriko osoko bilkurari eta lehenengo puntua alkatetza dekretuen kontrola bat. Ez dakit inor badukan, zerbait galdetzeko, zerbait komentatzeko, zerbait esateko. Batetik, 470 zerrendako lehena, abokatu eta prokuradorea izendatzea aipatzen dena. Da pixka bat jakitea zer hori ikusten dagoen horrekin eta xer nola heldu behar dena badakit inoiz galdetu izan dut honen inguruan, baina hori ez sorte zegoen akordio batera heltzeko aukerarik edo pixkat deigarria iruditu zait epaite egitara erabiltzara, hori besterik ez. Lepa dago zerbizut erantzun dezakezu, baina hau hemen egontzan reklamazio bat, udalari egitzaioen reklamazio bat, udaliko hirigintza sailak ikuskaritza egitzoan, horrek esaten zean leku hori edo ikuskaritza egitzio, eta udaliko hirigintza zerbitzuen arabera horrez hartutakoa edo horrek esaten zena ez da udalari dagokionez baizik eta
Eta orduan udalak ez zuen aurrera eraman, ez zion aurrera biderik eman honi, eta zuma horrek denintzak egin dira, ez da gabe, eta ikeretara eraman. Eta 509. Hau badakit prozedurazkoa dela, abia bakoitzarmen batzordea, Junta de Concertación de Amilaga. Aspaldidanik komentatu izan dugu, gauza hauez informatuta egotea eskertuko genula, eta dekretu hau da 2025ko azaroaren 7koa. Urriaren 7koa. Zezende? Azaro. Azaroan ezkazatu. 2025ko urriaren 7koa. Eta lurraldetasun batzordea izan zen Hogeta bian. Zintzat, olakotan iritsi zaigu, batzorde informatiboak bianenean, horrelako gauzak komentatzea eta pixkat horren ondik norakoak, osaketa eta pixkat hor jasotzen dana, eskertuko genukela. Bigarren kultura osako gara. 2025 urteko bigarren kreditu aldaketa onartzea. 1.100 euroko gastua egiteko kreditu aldaketan izateke, subentzio sistemaren erosketa gauzatzeko. Erabilitako baliabideak izango dira batetik, Eusko Jaurlaritzako diru laguntza, 1.122.000 euro, eta beste alde batetik, udaletxeko altxortegiko gerakina, 28.000 eurokoa. Beraz, kreditu aldaketari dagokionean, hasieran egin dudan aipamenaren aritik komentatu zaigu, bozeramaile batzordean, puntu hau sartuko zara. Puntu hau sartzeko dokumentazio bakarra, hau da, horri alde hau, eta hau, nun agertzen den gastuak. Gastuen egoera, subentzu zinema erostean, 1.000.000. Erabilitako baliabideak, orain txertatu dituzunak. Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza eta altxortegiko gerakina. Altxortegiko gerakinaz ez daukate zer esateko. Baina hemen diru kopuru hori diran 1.072.000 euro ulertzen detenagatik eta nire ilegalaria, ez da ere ekonomilaria ez da ere, baina zaigu Eusko Jaurlaritzaren ebazpenik eman. Eta Eusko Jaurlaritzaren ebazpenik gabe uste dut ezin dugula erabaki hau orain hartu da. Hau lantzen baldin bada, ebazpen hori baldin badaukagu, ogasun batzordean, antolakuntza batzordean landu ezkero, begioz ikusiko dugu ez da hori arazoa, diru laguntza baldin badago, baina oraintxe bertan ez dugu diru laguntza hori jasoko dugun bermea lan Eusko Jaurlaritzaren ebazpena ez dugu jaso. Ondo, nik daukat kultura sailburuaren konpromisua eta zapeko koordinatzailearen konpromisua. Eta hauek idatzi dauzkat, nahiz eta ez daukadan ez bazpenetik. Beraz, hori nahikoa berme da, kreditu aldaketa urrea eramateko. Horrek orduan galdera dakarki. Zergatik ez daukauen, horren den? Nire WhatsAppetako korreo hau nahi dituzu? Nik uste dut. Horren bandera hau esan dizun eta hau badakizu, kontakizuelako ez itxoizu. Nik ez dizu. Mesedez. Nik adierazi nahi detena da, hemen erabaki garrantzitsu bat hartzea bazela, kopuru handi bat, eta iruditzen zaigu, proba bat baldin bada, eta horren adibidez jarriko dut gaur junetzela, bozeramaile batzorde batera, deialdira erabat irregularra izanak gara, egon ez, hola, emango bazenik email bat, nolabaiteko ziurtasuna ematen digun nolabaiteko dokumentu bat, iruditzen zait, guk ezingo gendula inondekan inora ukatu, hau horrela lanak. Eta ere, sinesten dizut. Ezeidanak egokia iruditzen da, prozedura. Hau da, erabakitzera garamatzara zure, hau, informazio hori eukigabe. Hortaz, iruditzen zait, irregulartasun nabarmen bat. Ez da, egia esaten ari zerana. Honen inguruko informazioa badaukazu. 1.072.000 euro zapetikan dauzkagula badakizu. Ez orain, eskalde.
Eta honen inguruko dirua ere, esan zegula bidaliko zaizuna, esan dizu. Espainoa desu sinisten hori beste problema da, baina ez dira honetan nire luzatuko, eta bosketara pasako dira. Utzirezu osatu esan. Nahikoa da. Nik ez dut esan sinisten zaitu danik, esan dut sinisten zaitu da. Orduan ez dago beste zer esateko. Baina ez da sinismen kontua, osoko bilkura baten gaude, prozedura batzu jarraitu behar batzordetan lantzen dira gaiak, batzordetara dokumentazioa nirandu behar da 98 orduko aurrerapenarekin, dokumentazio guzti hori aztertzeko eskubidea daukagu, eta hemen ez dugu horrelakorik aztertzeko aukerarik eduki, hori besterik ez. Ez dut zalantzan jartzen zure hitza. Dokumentazio gabezia nabarmentzen dut bakarrik. Bale ere, bosketara pasako gara. Eta 2025ko bigarren kreditu aldaketaren aldeko bozkak 6. 2025ko bigarren kreditu aldaketaren kontrako bozkak 6. Bigarren buelta egingo dugu eta alkatearen kotuak erabakiko. 2025ko bigarren kreditu aldaketaren aldeko bozkak 6. 2025ko kreditu aldaketaren kontrako bozkak 6. Alkatearen botuarekin onartu da gelditzen da. Nik gehitu nahiko nuke galdera bat idazkariarentzako. Egokia da hartu dugun erabakia dokumentazio guztia osoko bilkurari aurkeztu gabe. Agardiak esaten dut, kreditu aldaketa bat onartzeko, egon berdala, dirua ja jasota, jasoko den konpromisoa. Konpromisoa idatziz egon berdan ero ez da bildu jasota. Ados, eskerrik asko. Formen kontuekin edo izateko, hori da, araudia izateko. Hirugarren gaia, onartzea alaba dagokio 2026ko aurrerantza fiskala. Hitza emango diot Jorrian Juri, bera delako antolakuntza batzordeko dugu. Azalpenak ematen hasi baino lehen, jaso duzuen dokumentuan, akatz txiki bat dagoela adierazi nahiko nuke, udaleko jardueretan. Xake presioetan, 50 jartzen duen lekuan, 10 euro izango lirateke, eta 70 euro jartzen duen lekuan berriz, 15. Hau izan da, udal gobernuak 2026ko enperdierako ordenantza fiskalak aurkeztu ditu. Eta egindako proposamenean, zerbitzu publikoen iraunkortasuna bermatzea eta zerbitzu horien kalitateari eustea izan da gure lehentasuna. Horretarako, tasen eta presio publikoen 2,8ko jaguriratze orokorra planteatu dugu. Kontsumoko presio indiziari jarraituz, inflazioak eragindako kostuen igoera estantzeko. Hala ere, tasa guztiek ez dute 2,8ko egoera orokor hori jarraitzen eta salbuespen batzuk daude, faktore desberdinak mintzatutakoa. Hala nola, espazio berantzeak, araudien betetzeak eta egiturazko kostuen eguneratzeak. Salbuespen horiek presio batzuk izoztu eta beste batzuk eguneko egoera hartu dute barne eta kasu bakarrean eguneko 8koa, ondorengo arloetan. Eta, aparkalekua egutua, bigarren, hirugarren eta laugarren honetako tarifak eguneko 5 igotzea proposatzen da. Baina udan bakarrik, espazio publikoaren berrantolaketari eta gudarien plazan gaur gune gisa kentzari erutzen. Hiri hondakinen kudeaketari dagokionez, Debabarrenako komunitatearen proposamenarekin bat etorriz, hondakinen bilketa eta kontramendu tasa eguneko 5 igotzea planteatzen da. Kirol zerbitzu eta instalazioak, kirolaria. Kiroldegiko zerbitzurako kontratu berriak, hobekuntza esanguratsuak eta ikastaro berriak hartzen ditu barne eta horrek nabarmen areagotu du zerbitzu publiko honen kostu odolaritzan. Horregatik, tarifak eguneko 5 igotzea proposatzen dugu. Diru sarreren eta gastuen arteko horreka bermatzeko. Uda kirolean berriz, eguneko 8ko igoera planteatzen da, izoztuta zeuden presioak eguneratzeko eta zerbitzua kudeaketa berria egokitzeko, kostaren estaldura progresiboki lortu izateko. Eta gizarte zerbitzua, eguneko 5ko igoera aurreikusten da, zenbait zerbitzuren presioetan. Irakeketa, pornografia, eta presio hauen helburua, zerbitzu horietatik biziren langileen soldatak egin bat izatea da. Guztiok, ondo dakigu, udalzeandek eta tasek, udalak ematen dituen zerbitzu publikoen benetako kostua estali behar dutela. Zerbitzu horiek defizitario bihur ez daitezen.
Egia da, debat askotan ez dela horreka hori lortzen edo betetzen, eta gure tasa eta zerbitzu gehiengoak ez dituztela haien kostua bestaltzen. Hala ere, badakigu era berean, ezin ditugula tasak eta zergat herritarrentzako presio fiskal jasanezinak ekarriko dituen mailara handitu. Beraz, gure helburua eta gure lehentasuna da beti udal zerbitzu publikoak guztiontzat eskuragarri izatea jarraitzea. Beti ere, horien kalitatea bermatuz eta herritarren ahalmen ekonomikoa arriskua jarri gabe. Horregatik gaurkoan osoko bilkurara nakartzagun aldaketa horien bidez, tarifa egungo errealitate ekonomikoa ekintzeaz gain, zerbitzuak herritar guztientzat eskuragarri izatea jarraitu dutela ziurtatu nahi dugu. Isidro, badukazu zerbait esatuko nahi duan ez? Ile, badukazu zerbait esateko? Orduan, zuzenean, bozketara pasako gara. Proposatutako 2026ko ordenantza fiskalen aldeko bozkak 7. Proposatutako 2026ko ordenantza fiskalen kontrako bozkak bat ere ez. Proposatutako 2026ko ordenantza fiskalen abstentzioa 6. 2026ko ordenantza fiskalak onartuta gelditzen dira. Laugarren gaia. Onartzea, hala badagokio udaltzaingoaren armarria. Debako udaltzainburuaren txosten bat jaso dugu, izanaz, Debako udaltzaingoak erropetan eta zeraman armarri horrek, ez zituela gaur egungo legeak eskatzen dituen gutxienekoak edo baldintzak betetzen, eta orduan gaur hona dakarkigu aldaketa proposamena. Bidali zaizue zeina proposamena, Euskal Polizia guztiek daukaten armarri berra da, erdian Debako udalaren armarria dugu. Eta goikaldean, espialdean udaltzaingoa jartzen du, eta goian Debako udaltzaingoa. Ez dakitin hor badukan duen inguruan zerbetzateko. Orduan bozkara pasako dira. Debako udaltzaingoaren armarri berria onartzearen aldeko bozkak, hau batez onartua gelditzen da. Bosgarren puntua. Onartzea, hala badagokio, 2025ko enplegu planaren kudeaketa Elgoibarko udalaren esku uzteko hitzarmena. 2025ko urriaren 22an egindako lurraldetasun batzordeko ohiko batzordean, honen inguruan eta enplegu planaren hitzarmena berritzearen aldeko irizpenaren emantzen zaio. Horreko urteko hitzarmen bera da, puntu berberazia, ez dago gelako aldaketarik, eta Elgoibarko udalaren eskuetan uztera da kudeaketa hori, eta gu kudeaketa horretara dituko gindan. Ez dakitin egin badotan honen inguruan, zerbait esateko. Nik bakarrik edan esatea, hain zuzen, hauxe dela jarraitu beharreko prozedure, eta dena ondo eginda irizpena izan da, eta dokumentazio guzti izan da, alde boskatzea bakarrikan ez egin baderatzen. Beraz, 2025ko enplegu planaren kudeaketan Elgoibarko udalaren esku uzteko hitzarmena sinatzearen aldeko bozkak, hau batez onartua gelditu da. 6. puntua. Oniritzia ematea hala badagokio, bizikidetza batzordeak azaroaren 10ean memoriaren eguna dela eta egun horretan egingo duen adierazpenari. Esan bezala, azaroaren 10ean memoriaren eguna izango da, eta bizikidetza batzordeak egun horretan irakurtzeko adierazpena egin du, eta dakarkigu pleno arekomentako hori irakurri eta bilitzi eman ezkero, azararen 9an ibiliko dugun irakusketa horretan ere irakurketa emango diogulako. Beraz, irakurri egingo dut, eta gero bozkara pasako da. Gaur, azaroak 10, memoriaren eguna da. Motivazio politikoko indarkeria eta terrorismoaren biktima guztiak gogoratzen den eguna. Egun honetan, giza eskubideen urraketak bizitu, sufritu izan dituzten herritarrak gogoratu eta aitortzen da. Modu honetan, bizi izandakoa gogora ekartzen dugu, ez dugu ahazten uzten. Deban, 2017tik lanean dagoen bizikidetza batzordearen aurkezpen egunean azaldu genuen moduan, bizikidetza batzorde honetan agerian jarri nahi dugu gertuko iraganean bizi, sentitu eta peiratutako sufrimenduak ukaezinak direla. Hortaz, hauek ezagututa,
Errespetatu eta aitortzea ezinbestekoa dela. Herritar ezberdinak bizi izandako giza eskubideen urraketak ezagutu nahi ditugu, elkarri entzun eta elkarri aitortu. Zoritxarrez, giza eskubideen urraketa ugari izan dira gure herrian ere, eta ondorioz, biktima eta biziraule ugari ditugu gure artean. Bizikidetza batzorde honen gaurko agerraldiaren asmoa, indarkeria zuzenean jasandu zuen biktima oro aitortzea da. Urte askotan isiltasuna izan da nagusi. Ahaztura eta kasu batzuetan jarrera mingarriak ere ziur aski. Gaurkoan ordea, zuengan hurbildu eta zuek entzun nahi zaituztegu. Gure gertutasun eta empatia agertu nahi genizueke, eta biktima gisa duzuen egiarako eskubidea, justizia eta erreparaziorako eskubideak aitortu, eta udal gisa ez errepikatzeko bermeak sustatzen saiatuko garela hitz ematen dugu. Horregatik, hurrengo hilabeteetan, hainbat ekimen sustatuko ditugu errealitate anitz, zabal eta askotan itzalean geratu dena ezagutzeko. Urte hauetan guztietan izandako urruntasun eta oztopoa gainditzen hasteko, izandako gertakariei aurrez aurre begiratzeko garaia da, eta hori guztia sufritu zutenei merezitako aitortza egiten. Bizikidetza batzordeak lanean dihardu biktimengana hurbilduz, erakusketak prestatuz, ikastetxeetara ere ekimenak bideratuz eta abar. Katak hurbildu ala aukerak aurkeztuko ditugu ekintzak behar diren bezala, eta debarrak gobidatuko zaituztegu. Baina gaurkoan, memoria gunean, giza eskubideak urratu dizkizueten debar guztiak izan nahi zaituztegu gogoan. Hau da, bizikidetza batzordeak onartu eta prestatu duen testua, eta beraz, onarpena emango dugu. Orduan, bizikidetza batzordeak azaroaren 10ean memoriaren eguna dela eta egun horretan egingo duen adierazpenaren aldeko bozkak, amairu, hau batez, edo onartu dugu. Zazpikaren gaina. Onartzea alaba dagokio azaroaren 25ko adierazpen instituzionala. Azaroaren 25ean emakumeen aurkako indarkeriaren eguna izaten da, eta hurrengo osoko bilkura, egun hau pasa ondoren izango denez, eta osoko bilkura onartuko dugu egun horren adierazpena izango da, egun horretarako adierazpena izango da testua. Irakurri dugu. Azaroako 25ko adierazpena emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta. Indarkeria matxista oraindik ere bizi dugun errealitate larri eta onartezina da. Emakumeen eta nesken oinarrizko eskubideak urratzen ditu, eta askatasun eta duintasunaren aurkako erasoa da. Ez da arazo pribatu bat, gizarte osoaren ardura da, eta ondorioz, erakunde publiko guztien konpromiso irmoa eskatzen du. Debak udalak 2025ean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren aurrean jarraitzen duen konpromiso irmoa berretsi nahi izan du. Eta horretarako ekintza ezberdinak egin ditu, bai udal barnean eta baita herriari begira ere. Debak udalak emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko bere lehenengo berdintasunerako barne plana egin du. Azken hilabetetako lanaren emaitza da, eta plan horrek emakume eta gizonen arteko lan baldintza, kontziliazio, formakuntza eta erabakiak hartzeko prozedurak eta neurriak ezartzen ditu besteak beste. Horrekin batera, sexu jazarpen eta sexuan oinarritutako jazarpenen aurkako protokoloa eratu da. Sexu jazarpena eta sexuan oinarritutako jazarpena lan eremuan ager daitezkeen indarkeria adierazpenak dira. Generoan oinarritutako diskriminazioaren adibide, eta aldi berean, oinarrizko beste eskubide batzuen urraketa nabarmenak. Horrelako egoerekiko sentsibilizazioa eta prebentzioa egiteko, eta egoera horiek gertatuz gero erantzun emateko sortu da protokoloa. Protokoloaren markoaren baitan, langileek sexu jazarpena eta sexuan oinarritutako jazarpenaren inguruko formazioa jaso dute, gaian trebatu eta sentsibilizatzeko helburuarekin. Era berean, udan, hondartzan gertatzen diren eraso matxistei aurre egiteko protokoloa sortu zen, Soroslei bideratutakoa. Hondartzan eman zitezkeen eraso matxistei aurre egin eta pertsona erasotua laguntzeko jarraibideak biltzen zituen. Gainera, indarkeria matxistaren kontrako mezuak zabaldu ziren uda garaian. Urtero, hezkidetza programa jartzen dugu martxan Debako Luzaro eta Medate ikastetxeetan. Haur eta gazteen artean, tratu honen eta sexu hezkuntzaren lanketa ezberdinak egiteko, indarkeria matxistaren prebentzioa helburu dutenak. Programaren bidez, haur eta gazteen genero de berdintasunean oinarritutako baloreak barneratzen dituzte, eta horren inguruko hausnarketa egiten dute.
Haur eta gazteekin lan egitea ezinbestekoa da jendartean aldaketa sakonak sustatzen. Jaietan ere, tabernetan, eraso matxisten aurrean erantzuteko protokola banatzen dugu urtero. Sentsibilizazio kanpaina ere egiten da taktika pegatina ezberdinak zabalduz eraso matxisten kontrako mezuekin. Sexu bizi puntu morea ere jarri zen abuztuaren 15. Oraindik ere, gauza asko daude egiteko indarkeria matxista ezabatzeko. Ez da arazo konkretu bat, baizik eta arazo sozial bat, guztioi eragiten diguna. Horregatik, Debako udalak norabide honetan jarraituko du lanean, indarkeria matxistaren kontrako sentsibilizazioan eta prebentzioan, emakumeen aurkako indarkeria guztien aurrean erantzun eraginkorrak emateko. Hau honela, Debako udalak bere ekintza eta politikekin gizartearen inplikazioa eta indarkeria matxistaren aurkako jarrera kolektiboa sustatzen jarraituko du honako konpromezuak hartuz. Indarkeria matxistaren kontrako kanpainak egiten jarraitzea. Berdintasunerako lehenengo barne planean zehaztu diren zenbait ekintza martxan jartzea. Emakume eta neskentzako ahulduntze saioak antolatzea eta herritarrentzako sentsibilizazio eta prebentzio ekintzak martxan jartzea besteak beste. Halaber, udalangileei eta arduradun politikoei formakuntza eskaintzen jarraituko du, eta hezkidetza eta tratu honen aldeko hezkuntza programak sustatzen, haur eta gazteekin gaiaren inguruko lanketa egiteko. Azkenik, azaroaren 25. bueltan egingo diren aldarrikapenekin bat egitera eta antolatu diren ekintzetan parte hartzera animatu nahi zaituzte udalak. Azaroaren 13an, Nora Alkortak amatasuna zeharkatzen duten indarkeria hitzadia eskainiko du kulturelkartean arratsaldeko 6:30. Azaroaren 30an, Gregoria, feminista jaio ahalegin egiten da, bakarrizketa izango dugu Beatriz Egizabalen eskutik ispiluen geran arratsaldeko 6:30. Azaroaren 25an, arratsaldeko 7:00, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko eguna dela eta elkarretaratzea egingo da Foruen plaza. Beraz, azaroaren 25ko adierazpen instituzionala onartzearen aldeko bozkak. Amaitu. Hau batez, onartu da. 8. puntua. Onartzea, alaba dagokio, Zubentzu zinearen erosketa. Herri honetako aspaldiko behar eta eskari bati erantzun nahian eta azkar diru laguntza baliatuta, Zubentzu zinearen erostea proposatzen dugu. Zinearen gaineko tasazioa badugu, eta tasazioaren arabera, zinearen balioa 1.199.000 eurokoa. Aipatutako 1.000 eta 1.000 euroak ordaintzeko, aurretik onartu dugun kreditu aldaketan zehaztu bezala, 1.000 eta 62.000 euro. Zaparen bitartez Eusko Jaurlaritzako kultura sailak onartutako diru laguntza erabiliko da, eta gainerako 28.000 euroak udaleko altxortegiko gerakinetik aterako dira. Erosketaren prezioa udal aurrekontuaren 10% baino handiagoa denez, osoko bilkura honek onartu behar du erosketa egiteko akordioa. Eta horretarako bozketa egin behar du. Bozketara pasa aurretik, orain Debari eta EH Bilduri hitza emango dizue erosketa honen inguruko zuen iritzia emango zizuz. Isidro, zurea da hitza. Tras el cierre del cine Tehuelche en el año 2007, hace ya 18 años, ha sido un anhelo popular, así como el objetivo de los sucesivos alcaldes de nuestro pueblo, conseguir la compra por parte del ayuntamiento de esta sala de proyección de cine. Diferentes sectores del pueblo mencionan la posibilidad de hacer desde el Kultur el lugar de referencia de la cultura de Deba. Esto puede ser posible en lo referente a su promoción y apoyo a todas las manifestaciones culturales que se producen, como así viene siendo en los últimos años. Pero entendemos que como equipamiento cultural presenta grandes deficiencias, como no ser una sala de proyección de cine, tener un escenario muy limitado para muchos eventos, el aforo es de 90 butacas, más 10 accesorios, no cumplir con las necesarias medidas de seguridad, etc. El camino para lograr la compra del cine ha sido largo y las sucesivas negativas a incluir a Deba entre los receptores de ayudas del ZAP, el trabajo discreto y efectivo de nuestra alcaldesa Adasne Churruca ha hecho posible que el gobierno vasco destine una subvención superior a 1 millón de euros para la
el equipamiento cultural de Deva. Con esta aportación económica se podrá realizar la compra del PAN del antiguo cine Zubeste y posteriormente se procederá a su remodelación para que todos los agentes culturales del pueblo puedan disponer de un lugar acondicionado para exponer sus actividades, siendo para ello necesario trabajar en estrecha colaboración. Sobre este proceso de compra ha habido diferencias de criterios sobre su gestión, así como por la comunicación de la misma, pero estamos ante una oportunidad única, mediante la cual el Ayuntamiento podrá comprar el cine para ser el futuro equipamiento cultural del pueblo, a un coste muy bajo, y por ello consideramos que la mejor opción es dar nuestro apoyo a esta operación. Eskerrik asko, Isidro. Diren, zutera hitzatzen Gauza desiente azaldu behar ditut, iruditzen zaitelako gabezia nabarmenak egon diala baina komunikatiboan, gurekiko, osabirarekiko eta bat. Hortaz, pazientzia eskatu dizuet. Gu, Debarro beharrak asetuko dituen kultura azpiegitura garatzearen aldekoak gara. Gabezi hori nabarmena baita aspaldidanik. Zentzu horretan begi honez ikusten dugu alkateak eta udal gobernuak ekimenerako jarrera izatea, eta albiste honak eman nahi izatea baita ere. Hala ere, Debako udalaren ekimena ari garen heinean, gardentasuna bermatzea, parte hartzea sustatzea eta dagokion prozedura administratiboa jarraitzea ezinbestekoa da. Gainera, kultura azpiegituraren proiektuaren bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa bermatu behar dira udal teknikarien iritzia kontuan izan. Guzti hau esan da, aurretik aipatutako baldintzak bete ez direla uste du, eta horregatik, bat, Debako kultureragileen eskaerarekin bat egiten dugu. Zubeltzu zinemaren erosketa prozedura atzeratzea eta gai honen lanketarako lantalde bat edo batzorde bat osatzea. Eta bigarrenik, nabarmendu nahi dugu, ez gaudela Zubeltzu zinema erostearen aurka. Prozedura kondo betetzearen, gardentasunez eta elkarlanean aritzearen alde baizik. Prozedurari dagokionez. Ikusiko zenuten bezala, publiko egin genulako, urriaren 6an, gai ordenik gabeko bilera deialdi bat jaso genuen, emailez. Urriaren 9an, izan zen bilera hori, nun ordezkari politikoak egon ginean bakarrik idazkari gabe, eta 4 minutuko azalpen eman zitzaigun. Eta ordu betera, Diario Baskon prentsa horra irakurri ahal izan genuen, informazio berberak. Esan zitzaigun, urriare, ze batzordetara jugo zan zehaztu, baina urriaren 20ko batzordera eraman zan, astelena izan zala, antolakuntza batzordean, bertan lantzen dira ogasuneko gaiak eta bat, eta bertan deialdian jasota zegoen Zubeltzu zinearen erosketa ziren azterraian. Deialdiarekin batera, ez zenuten dokumentu bat bera ere erantzi. Agindutakoak ez da ere. Demostratu ezin baldin badet ere, ze ez dago aktarik ez ezer, urriaren 9ko bilera hortan esan zitzaigun tasazioa eta teknikari batzuek egindako txostena helaraziko zitzaiguna. Ez zitzaigun bialdu eta batzordearen deialdiarekin egin behar bezala ezian dokumentuak erantzi. Zoiek ez beste esan. Hurrengo egunean, goizeko 8:00 emailez dokumentazio pila bat jaso genuen. Gure galdera sorta baten ostean, erregistro sartu genuna eta asko jakingo dezuna publiko egin genuna. Hau puntu ezin izan begitu, baina prozedurari dagokionez, nahiz eta legezko ulertu daiteken iruditzen zaigu egokia ez dela gauzak egiteko modua bat korrika eta bezaka, eta batez ere ondo informatu gabe. Prozedura hain irregularra eta presaskoaren atzean, fede txarra eta gu desinformatuta mantentzeko borondatea identifikatzen ditu. Eta baieztapen gogorra arrazoitzen aleginduko naiz. Bat, antolakuntza batzordean dokumentaziorik ez, baina gure galdera guztien ostean, bai jaso genula dokumentazio pila da. Eta ez dugu ulertzen zergatik ez zitzaigun erarazi, batzorde deialdiarekin batera, legeak aurre ikusten duen bezala.
Batzordean bertan egindako baieztapenak eta dokumentazioaren arteko kontraesanak ikusi ditugu. Eta gezurra ere esan ziguzula baiezta dezakegu. Ondoren saiatuko naiz baieztapen gogor hori ere arrazoitzen. 2. Tasazioaren faktura. 2024ko abenduaren 9. Faktura hau jaso genuen dokumentuen artean, eta ikusi genuen ez zala kontraturik egin. Hortaz, alkate dekreturik ez zala egin ez da ere, gure udal gobernua fiskalizatzeko gaitasuna galaraziz. Faktura hau 2024ko abendutik, azarotik, 2024ko azarotik, 2025ko urrira arteko fakturen zerrendetan ez da inon ageri, ez dezute batzordera eraman. Antolakuntza batzordeko ogasuneko atalean gure fiskalitzatzeko gaitasuna eta eskubidea galaraziz. Hau, prozedura erabat irregularra iruditzen zaigu, eta gainera udal teknikari batek ere ez du ikusi tasazioaren txostena azte honetan. Hiru, tasazioaren txostena, 2024ko abenduaren 5. Bueno, txosten badula da, gauza tekniko pila bat aipatzen ditu, nire jakintza eta ezagutza gainditzen duena. Baina, dokumentuaren barruan dago atal bat, certificado de tasación deritzona, eta dokumentu hortzako 3. eta 4. orrialdeetan horrela aipatzen da. Se advierte expresamente que no se ha dispuesto para su análisis por el tasador de los estatutos de la comunidad o certificado del administrador para comprobar las posibles limitaciones del uso. Se advierte que esta tasación es solo válida para la finalidad, no se ha dispuesto para su análisis por el tasador de documentación catastral. Hori ez da arazoa, berak egin zuelako kontsulta. Egin zuen azaroaren 2024ko azaroaren 22. Vale, prosigo. El valor de tasación manifestado en este certificado se ha establecido bajo el supuesto de inexistencia de vicios ocultos, cargas financieras y o hipotecarias y gravámenes, cuya comprobación no sea exigible por la normativa legal aplicable a esta valoración. Jarraitzen du, eta ondoren esaten du. Este certificado consta de 4 páginas, numeradas de la 1 a la 4. Caduca a los 6 meses y no tendrá validez si carece de la firma. Fecha límite de validez, 5 de junio de 2025. La firma la tiene. Es válido, pero está caducado. Hontaz ere ez genuen esan jarri. Horretaz gain, dokumentu hori dagokionean. Ez dago dokumentu honen azterketa egiten duen udal teknikari baten txostenik. Hau da, guk honen inguruko ezagutzarik ez daukagunean, ibiltze zaigu, idazkariak edo kontuatzaileak aipatu gautezula, pues yo que sé, lo de los vicios, eta esatea ez hori bertan dago, edo lo de la comunidad, da. Dokumentu jaso dugu eta guk aztertu dugu, baina ez dugu aukerarik izan hori inorrekin kontrastatzeko, kontu hartzailearen gana junditzen, eta berak izan zuten izelkala dokumentua. Eta gainera, prozedura guzti hau eginda idazkaria udaletxean ez egola, orduan berari ere ezin ginen galdetu. Orduan, ja ez dugula dokumentazioa ezeuki edo ezin izan dugula fiskalizatu fakturaren baizik, eta ezin izan ditugu gure zalantza edozein sortuko litzaizkiokenak, eta gu ordezkari bezala ditugunak, horiek ezin izan ditugu inuna ditu. Orduan, hori ere, hortxe. Irregulartasuna nabarmena da, kasu honetan ere, aipatzen dudana. Vale, oso no. Zapeko diru laguntza eskatzeko debako kultur ekipamendua dokumentua. Dokumentu hau ez dago sinatuta, eta ez dauka datarik. Ez dakigu nork egin duen, eta noiz eta nola bidabideen. Ez baitu irteera edo sarrera erregistrorik.
Eta horretaz aparte, dokumentu honen berri ez dute izan ez udalteknikariek, idazkari, kontu hartzaile, arkitekto eta kulturteknikari eta zarinez, EH Bildu, udaltaldeak eta kultureragileek. Jarraitzen dut. Esan behar dugu da ere, dokumentu txukuna dela eta herriko kultur errealitate honen diagnostikoa jasotzen dula. Hau da, nahiko osatua da. Eta hemen aipatuko nuke, laburtuz, aipatzen dela zergatik dan beharrezkoa kultura ekipamendu bat. Bertan aipatzen da, labur bilduz, kultura aniztasuna sustatzen duela, sustatuko lukela, sormena eta berrikuntza sustatuko lukela, bizi kalitatea hobetuko lukela, turismoa eta jarduera ekonomikoa sustatuko lituzkela, kultur nortasuna indartuko lukela, hezkuntza eta prestakuntza bultzatuko lituzkeela. Eta azkenik ere, herri eta partaidetza zentzua sortuko lukela. Erabat hau zauden. Bigarren puntuan, aipatzen du Debako egungo egoera, kultura agenda. Eta aipatzen dira hainbat espazio, gainera ondo deskribatuak eta aipatzen du. Baina guztiek dituzte eskaziak, hau da, haien gabeziak nabarmentzen dira. Frontoia, ezaugarri akustiko eskazak ditu, eta liatzuna nabarmena da, ekipamendu itxia denaren itxitura hori ez da erabatekoa, eta negu garaian otzarekatzen den lekua da, ez du kultur jarduerak aurrera eramateko gutxieneko baldintzarik betetzen. Erabateko egia diagnostiko horretan bat egiten dugu. Kultur elkarteko aretoa, proiekzioetarako pantaila du, baita eszenatoki txiki bat, beharrezko kasuetan muntatzen dena, bertan formatu txikiko ikuskizunak eman alizateko. Mesedez gogoratu formatu txikiko ikuskizunen hau gero dokumentu honekiko lotura bat ingo dela. Aretoa osoa denarren, 100 lagunentzako lekua baino ez du, eta ez ditu segurtasun errueak betetzen. Esate baterako ez du langialdetako irterari, eta beste egunak abezia eman ditu. Jabetza pribatukoa izateak ere, murrizketak dakartza. Era bat dagoz. Ispiluen dela. Agirre jauregian kokatuta 50 lagun ingururentzako lekua du. Formatu txikiko emanaldiak egiteko aukera eskaintzen duen arren, ez du bermatzen herriak duen kultur programazioa aurrera eramateko lekua. Era bat dagoz. Kiroldegia. Espazioen funtsa kultur jarduerak ez, bestelakoa denez, ez dago behar bezala prestatua. Erabili izan denetan, jarlekoak ipini behar izan dira, honek duen gainkostuarekin, eta gainera bertako jartzunak ez du albidetzen hainbat ekitaldi bertan egin ahal izatea. Era bat dagoz. Eta demostratu da, egin genuen ere kontzertu handi bat bertan, eta bat. Zumarriko karpa. Uda sasoian, ustailaren batetik, iraiaren 30 bitartean, hain zuzen Zumarriko belardian jartzen den karpa batean egiten dira Debako kultur ekitaldi garrantzitsuenak. Bertan mota askotako kontzertuak ematen dira, herriko jaietakoak barne. Baita animadeba, animaziozko nazioarteko jaialdia, nazioarteko folklore jaialdia eta bar ere. Zumardian jartzen den karparen kokamera eta arrazin da, oso erabatagoz eta horrela. Gaur egun, beraz, Debako herriak ez du kultur ekipamendu egokirik eta egiten da, lagunten bat, denei hainbeste zehaztapenetan sartuko ze ez dugu dokumentu hau ikuste dute publikoa izan behar gozala, diagnostiko partikatu bat eragilekin, eta pentsatzen dut lehenago edo beranduago emango diezula. Baina, dintzat aipatzea, horien artean nagusi bidea esaterako, animadeba. Goaz antzerki taldea, ibidearekin, eta zine itxizenetik, arazoak dituenak eta bertan iten dituenak. Portugaleteko nazioarteko dantza jaialdia. Debako musika banda. Elizako klaustroa, aitzuri abez batzaran bere hau eta barreko ibidea, martzeko Eliza eta beste leku batzutan ematen dituztela emanaldi hondiak. Eta horta saiatzen dira hirugarren kultura Debarako proposamena dara. Eta lehendabiziko paragrafoa aipatzen da. Debako egoeraren inguruko laburpena aurkeztu ostean, udalaren proposamena izango litzateke subentzu zinema zaharraren erosketa gauzatzen. 400 pertsona inguruko edukierarekin gure herritarren beharrak eta eskakizunak betetzen dituen auditoria eta zine aretoa sortzeko. Super, erabat ados.
Eta hemen aipatzen ditu, horretarako gaur egungo lokalak erosi eta birmoldatu beharko litzateke, bat, irisgarritasuna, erabilera aniztasuna, espazio malguak, komunitatearekiko lotura, jasangarritasuna, ekipamendu tekniko egokia. Ados baita ere. Askotariko programazioa. Eta ondoren, zehazten da pixkat, eskualde ikuspegia eduki behar dula, ulergarria da, eskualdeko ponentzia izanik eta eskualdeko hori justifikatu behar zan. Igual ez da errezena, hortarek nahi sartuko, ariketa bat egiten da hori justifikatzeko lan txukuna da, zentzu horretan diru laguntza hori justifikatzeko. Pero gauza gehiago aipatzen dira, baina nire ustez horrentxe bertan aipatu nahi nunekin ez dato zaila. Hortaz. Batetik ez dugu lertzen zergatik ez da dokumentu partekatu udal teknikariekin, kultureragiekin eta EHUrekin, diagnostikoa da. Eta iruditzen zaigu asko zer osoagoa litzatekela partekatzekotan, ardentasuna eta parte hartzea sustatzeko borondateotan. Baina, txarrena, gainera, alkateak antolakuntza batzordean, diru laguntza eskatzeko dokumenturik ez zegoela esan zigun. Hori hau erantzun zenidan, bertan, eta hau gezurra da, hemen baita dokumentua. Zerorrek izan zerian ez, hori Excel baten bialdu da bakarrik. Lehen Fede Txarrarena esan detenean, esan lehen unazan, borondate espresu bat zegoela guk dokumentazio hau ez ezagutzeko, eta horregatik eman zenigula erantzun hori. Zorionez, galderak egin genitun, eta idatzi enarazi genitun, eta zorionez hemen dago dokumentua. Gainera hemen dago goin duzako lektura. Bost. Eta eskualdeko plan estrategikoa PowerPoint dokumentua. 2025ko martxoaren 25koa. PowerPoint soluzioa da, eta hortan bai hemen zela sartuko, eskualdeko proiektu pila bat asaltzen ditulako. Bertan, proiektu traktoreak hautatzeko irizpideak esaltzen dira, zintzurian. Eskualdeko herri guztietako proiektuak ageri dira, eta debak dagokionean hau aipatzen da, labur. Eskualde ikuspegia duen kultura ekipamendua. Kultura ekipamendu berria eskualde ikuspegiarekin, debako udalerrian. Udalerria, deba. Aurrekontua guztira, 1.062.000 euro. ZAP aurrekontua, 1.062.000 euro. Aurrekontua urtekotzea, 2027. Horrate, gehiago ez daki, PowerPointa. EAJ publiko entzun idatzian, eta antolakuntza batzordearen ostean zerorrek idatzitako dokumentuan, adierazpena kontrajarria dela uste dugu. Izan ere, zure azken baiestapenean, egokitutako diru kopuru hori kultura sailarekin, hau portetu ez dakitan aldundikoa edo eskokorrentzako. Eskokorrentzako Andoni Iturbe kultur sailburu horrekin. Egokitutako diru kopuru hori kultura sailarekin, egokitutako sailburuarekin, harremanetan jarrita, 2025ko urtea amaitu baino lehen, erabili behar da transferentzia zuzenez jasoko du udalak eta horretarako pauso guztiak emanda daude. Kultura sailak transferentzia egiteko zer daude. Baina hori. Hau ziurtatzen duen dokumenturik ez da bezala, ez dago. Batzordean eta erregistro bidez helarazitako galderen artean, hauek ez dute erantzunik jaso. Noiz bidali izan eskaera, zein izan da Eusko Jaurlaritzaren ebazpena, eta noiz jaso zen udalak Eusko Jaurlaritzaren ebazpena. Gure galdera da honaren, non dago diru laguntza hori jasoko dugunaren ebazpena. Zeintzuk dira ebazpen horretako baldintza. Prozedura erabat irregularraren aurrean gaudela, uste dugu beste egin. Eta honek, gure ustez, udalbatza honek ezin du 1.000.000 euroko gastua onartzeko baliabide nahikorik. Ebazpen horren berri ez daukagun enean. 6. Visita técnica al edificio Kultura Elkartea y Cine Zubelzu. Informe.
dokumentua. 2025ko ekainaren 16koa. Dokumentu honek ditu 5 paragrafo eta irakurriko dizuet. Ez dut uste merezi banik, eta uste ez dagoela merezi horretan sartzea. Xehetasunen bukestak izan didatu ezkio, no? Eta zutarako dian egia esan behar bali dizut. Ados. Gainera, benetako egia ere esaten espalin badezu, igual delitu egin bat dugu. Zuk oso ondo dakizu, zuk esan duzu bezala, faktura hori izala pasatu udaletxetik, baina puntu hartzailearekin hitz egin duzu, eta puntu hartzaileak horren arrazoia eman duzu. Baina hori ez dezu aipatzen. Aipatzen dugu nahi duguna, eta nahi duguna isiltzen dugu. Zuk oso ondo dakizu, zer esan dizu udaletxe honetako puntu hartzaileak faktura hori espasatzearen inguruan. Baina, nahi espalin badezu, horren beste esan ondoren hori ditzazu esan. Gero, hori erantzun dut. Sei, visita técnica al edificio Cultura Enkartea y Zubentzun, informe dokumentua. 2025ko ekainaren 16koa. Ez dizuet dokumentua irakurriko. Alkateak ala zen. Dokumentu honen amaieran esaten dena eta zap diru laguntza eskatzeko Debako kultura ekipamentua dokumentua, hola txosten txukun bezala definitu dugun hortan, esaten denak, kontra esan egon litekela uste dugu. Bizita teknikan, eta hau irakurriko dizu, esaten du. Lógicamente, aipatzen du lehenbizi kultura elkartea, nuestro entender a priori, no reúne las condiciones, eta deskartatzen du. Eta ondoren aipatzen du cine Zubentzun, sin lugar a dudas, el inmueble más adecuado. Perfecto, vamos. Lógicamente necesita de una rehabilitación importante de las instalaciones para actualizarlo y que cumpla la normativa actual vigente. Pero esta sería sobre todo sobre el equipamiento escénico e instalaciones generales, ya que el continente, aún necesitando actualización, parece encontrarse en buen estado estructural. ¿De acuerdo? En este espacio sería posible, modificando el escenario en altura y fondo, acoger espectáculos de cine, conciertos amplificados, conciertos acústicos y danza en pequeño formato. Técnica que se atendió, en pequeño formato. Asimismo, entendemos, sería también posible con la modificación del suelo, el contar con asientos retráctiles, con el fin de poder realizar conciertos con el público de pie. Este Debako kultura ekipamenduaren txostenean ezaugarri asko ere zehatzagoak aipatzen dira eta ez da hau inondik inora ziurtatzen, hau da. Aipatzen du, que sería el más idóneo eta txostenaren hasieran esaten du a nuestro entender y a priori. Nabarmendu nahi dut, teknikari horiek diala jefe técnico de producción de Donostia Cultura y en dirección de producción de Donostia Cultura. Eraikin baten azterketa teknikoa egiteko, ez dakit, igual ni jutia bezala izango za. Igual hobeto. Baina, seguro egin. Baina, bakiz, pixatzeko zuztela tensio asko dago hemen. Beste kasu guztietan bezala, dokumentu hau aztertzen duen udal teknikari baten txostenik ez dago. Arkitektua edo kultura teknikaria esaterako. Eta bost paragrafotako dokumentu horrek, balizko proiektuaren bideragarritasun teknikoa bermatzen duela sinistea, kostatzen zaigu. Zertxo bai, haula. 7. Zubentzun zinea eraberritzeko kostuen estimazioa dokumentua. 2025ko irailaren 25koa. Dokumentuak oso erreza da, laguna da, irakurtzen erreza. Aipatzen ditu aurrekariak, esaten du 1992ko datarekin daude sinatuta, Zubentzun zinea eraberritzeko idatzitako dokumentuak. Esaten du 2025ko irailean Debako udalak eskatu ziola txostenea egitea, eta hirugarrenik aipatzen du zinema izandako lokalera egindako bisita, 1992ko planoak aztertuta, eta egun indarrean dagoen araudia betetzeko egin beharreko gutxieneko lanak zer beharko luketen ebatzita ondoko eraikuntza kostuen balorazioa aurkezten du. Eta da, modelo bat, hau da, kalkulatzen dira zenbat metro ditun eraikinak, eta horren arabera esaten da
Pues a priori, tanto el metro cuadrado, tanto por tanto, tanto. Vale, orduan esaten du. Antzoki erabilerarako espazio nobleak egokitzeko eraikuntza lanak. 2.200 euro metro karratua. Gainerako espazioak egokitzeko eraikuntza lanak. 1.250 euro metro karratua. Baina hemen bai dago, asterisko bat, zaten da la letra pequeña, interesgarria dela estimazio kontuan emitzerakoa. Kostu hauek kalkulatzeko garaian kontuan izan da egungo egitura eta banaketa orokorrak ondo daudela eta egin beharreko lanak barne erreforma bati dagozkionak izango direla. Horien artean instalakuntza guztiak berritzea, irisgarritasuna bermatzeko lanak egitea, segurtasuna bermatzeko lanak egitea, sarrerako altxaeran izan daitezkeen aldaketak egiteko lanak egitea, isolamendua, beroa eta zarata, komunak eta beharrezko diren zerbitzu espazioak eraikitzea eta bar. Kostu hauetan ez da kontuan hartzen audio zein bideo moduko instalakuntza berezirik. Jarraitzen du bere kalkulekin, metroak eta euroak, eta ondorioa da. Txosten hau, sinatzen duen teknikariaren iritziz, aurretik zehaztu irizpidea jarraituz, zubentzuzimea izandako lokala eraberritu eta berriro herri antzoki modura. Erabiltzeko lokal bihurtzeko egin beharreko eraikuntza lanak, egiteko aurrekusi beharreko aurrekontu osoa ondokoa litzateke. 1.900.000 eta 58.000 eta 73.000 euro eta maika izan. Ia 2 milioi euro. Estimazioa da, eta erazten ditu 1992ko planak. Orduan, izan lokala nolakoa dan, ikus dezak. Tasazioan ere bat. Itxo ingo zaitu? Bai? Bueno, aipatu da. Gure ustez, maila teknikoan, dokumentu honek abezia nabarmena ditu, balizko proiektu baten benetako kostua estimatua izateko. Hau aipatzen dugu zergatik. 1992 urteko planoak ditu bakarrik. Eta ez du inolako alternatibarik marrazten, debako kultur ekipamendua dokumentuan jasotzen diren beharrei erantzungo dietera. Hau da, hemen aipatzen da nolabaiteko eraberritze orokor bat, baina ez du esaten, babaitu, 400 sartuko baldin badira, en un esto de pequeño formato eta horrela, pues 400 centavos eta estenatokia tamaino eta ez dago, ez da garabatu bat. Neri bintzat, kostatu itezat irudikatzea, leku baten identifikatzen dian beharrak, eta ondoren hemen aipatzen dela. Estimazio bat, hori modelo batekin, simple egia egiten zaigu. Eta horretaz gain, hau badakit aparte dela, ez dela udal barneko lanketaren parte, kultureragileek hainbat kezka planteatu zituzten, eta horiek planteatzen dituzten zalantza edo kezkei ez die erantzunik ematen, ez da esaten du egin daiteke eta 2 milioi izango zen. Eta horretaz gain, eta beste dokumentuekin bezala, dokumentu honen azterketa egiten duen udal teknikarien txostenak faltatzen ditugu. Idazkariarena, kontuartzailearena, arkitektoarena, kultura teknikariena, gutxienez batena, arkitektoak esatea. Bueno, bai, ados, estimazio bat bada, baina gehiago izan diteke, agian 3 edo 4 milioi ez dakit. Bestela, espekulazioetan sarraitezke. Hortaz, guzti hau esanik, eta arrazoi tekniko, ekonomiko eta prozedurazkoak xertasunez azaldu eta gero, uste dugu, udal bat honek, gaurkoz, tamaina hontako erabaki hartzeko nahikoa baliorik ez duela. Hemen, pena da, Anton ez dagoela, banan interpelatzen zaituzte darako. Horregatik, udalbatza osatzen dugun zinegotzi guztiei eskatu nahi die, kriterio propioa baliatu eta erabaki hau gaur ezartu eta atzeratzea dena argitu arte eta espediente txukun bat osatu arte. Oso ondo bilen, indikatuko dititza eta nire itxaren ondoren bosketara pasako gara. Ez da egon bertetarako denboratik. Peren inguruan sortu da Erasmina Darata gaur zuzendu nahi nire itzartzea. Tebako bitarrei zuzendu nahi diet eta baita ere eratzen ditut. Zubentzu zinema erosteko prozesu horri buruz gauzak bere lekuan jartzeko asmoari.
Lehenik eta behin, esan barra daukat, benetan ulergaitza iruditzen zaidala, deba zein debarentzat hain hona den albiste bat nola zapustu den modu horretan ikustea. Zapustu daitza. Pena niz hartzen dudan zerbait da. Edo nola ere, prozesuaren inguruan eta udal gobernu honen kudeaketaren inguruan zabaldu diren hainbat konturi erantzuna eman nahiko nieke. Urriaren 6an, nik neuk deitu nituen bilera informal batera, udalbatza osatzen duten alderdi politikoen bozeramaileak, hau da, Ginen Garcia eta Isidro Aristi. Urriaren 9an egindako bileran, Zubeltzu zinema erosteko udalaren konpromisoaren berri eman nien eta bilera horretan EH Bilduk ez zuen esarazan. Eragozpenik ere zuen jarri, hitza izan zen, ez dago ezer esateko. Urriaren 20an, antolakuntza batzordean, EH Bilduk informazio gilgarria eskatu zuen, eta tokiko gobernuak berehala eta zehatz-mehatz erantzun zion. Hain zuzen, hurrengo gunean. Urriaren 21an, goizeko 8:30. Erantzun horretan, egindako galdera guztiak erantzun, eta eskatutako dokumentazio guztia bideratu zitzaion EH Bilduri. Urriaren 23an, 8:53an, dokumentazio bera erregistro elektroniko bitartez ere bidali zitzaion. Eta han gure sorpresa. Eskatutako informazioa eta dokumentazioa jaso zutela onartu beharrean, EH Bilduk urriaren 24an distortzioz beteriko komunikatu bat argitaratu zuenean, bidalitako eta eskatutako ezer jaso ez balute bezala. Onartezina da EH Bilduk tokiko gobernuari gardentasun falta leporatzea. Eskatu duten guztia jaso dutenean, bai posta elektronikoz, bai erregistroz ere. EH Bilduk bere komunikatuan planteatzen dituen galderak erantzun da zeuden. Nik neuk erantzun da, bai. Hala ere, nahiago dute jautsukerietan ibiltzea eta zabaltzea. Herritarrak nahasteko eta debako albiste positibo bat lausotzeko helburu bakarrarekin. Baina gorabehera hauen guztien gainetik, proiektu eta prozesu honetan gehien harritzen hauena da, proiektu hau gaur egun hain modu suntsitzailean kritikatzen duten horiek, orain urte batzuk lehenago babesten zuten proiektua zela. Udal gobernu hau baino lehenago, beste alkatu batzuk ere saiatu ziren Zubeltzu zinema erosten. Zergatik orain jarrera aldaketa hau? Zergatik orain hain oposizio sutsua lehen zuek partekatzen zenuten proposamen batean? EH Bildu egiten ari den gauza bakarra, debako herritarren artean nahasmena sortzea da. Proiektu honek ez du interes politiko edo alderdikoirik. Herritarrentzako proiektu bat da. Gure azpiegitura kulturala hobetzeko eta eskaera historikoari erantzuteko aukera emango digun aurrerapen historikoa. Nor interesatzen zaio onurak bakarrik ekar ditzaken proiektu bat geldiaraztea? Debarloi, ez. Proiektu honetan gure kulturaren eta herriaren etorkizunerako aukera ikusten dugu. Udal gobernu honek Zubeltzuren erosketaren proiektuaren alderdi guztiak ardura eta erantzukizun osoz kudeatu ditu. Hala nola, tasazioa, eraikin horren eta kultura elkartearen inguruko txosten teknikoak, balorazio ekonomikoa edo zapeko txosten zein eskaerak. Azken horien berri gainera une hori izan du EH Bildu. Udal gobernu beti bezala, deba zein debaren orainarekin, zein etorkizunarekin eta ongizatearekin guztiz konprometituta dago. Eta Zubeltzu zinemaren erosketa horren froga eta adierazten da. Beste batzuk ordea, debarentzat albisteon bat zikindu, egia manipulatu eta errealitatea desitxuletu besterik ez dute egiten, herritarrak nahasteko. Ez dute onartuko interes alderdikoiek eta EH Bilduren oinarririk gabeko kritikek debaren aurrera bidea gelditzea. Zubeltzu zinema azkenik debar guztiek merezi duten kulturgunea izango da. Eta oraingoan ez dugu atzera egingo. Hau esan da, bozketara pasako gara. Beraz. Zubeltzu zinearen erosketaren aldeko bozkak 6. Zubeltzu zinearen erosketaren kontrako bozkak 6. Bigarren buelta emango dugu eta alkatearen kalitatezko botuak erabakiko dugu. Zubeltzu zinearen erosketaren aldeko bozkak 6. Zubeltzu zinearen erosketaren kontrako bozkak Zubeltzu zinearen erosketa onartuta gelditzen da.
Eta gaurko osoko bilkurako azken puntua, eskariak eta galdera. Badago zerbait? Nik irauzkariak beste behin gure noren pasako dizut idatzitan eukanetan, lan gutxiago emateko hartarako. Baina behin erabakiak duta jakineko nuke, aipatu ditugun argudio guztiak aipatuta eta prozeduran horrelako gabeziain nabarmenak aipatuta, erabaki horren nulidadearen inguruan. Eta, Principios, oportunidadea eta kriterio politikoa nitro bezin dizartu. Negeak esaten du, egon behar dela, hori erosteko justifikazio memoria bat, hona erotxara badago, egon behar da transazio bat, hona erotxara badago, eta egon behar da kreditua. Kreditua gaur onartu duzu. Zinean, ezin izango da onartu, kreditu aldaketa hau, boletinen argitaratu arte, baina erabakia aldatu ezin dena da gauzatu. Nik honako agarotxien nahiko nuke eta honen beste zure partetik amaituta. Gu kultura eta kulturgune baten alde gaude. Egiten, eskariak eta banderetan aldez aurretik aipatutako gai baten bukaera bukatuta dago. Beraz, uste dut beste Nik uste dut eskubidea daukada da nire iritzia emateko nahi dudan gaiaren inguruan. Hitza alkateak ematen du, guk lau urtetan ez genuen inoiz ukatu hitza. Ez dago esango lau urtetan zer egin genuen eta zer ez. Hobetuko. Bezera zutzia zuen nintzen, bezerez. Zutziko dira zuen nintzen. Bai? Gu kultura eta kulturgune baten alde gaude, baina gauzak ondo egin behar direla nabarmendu nahi dugu. Gu ez gaude, subentzio zinemaren erosketaren kontra, gauzak ondo egitearen alde baizik. Proposatu dugun gauza bakarra izan da, prozedura ondo betetzea. Ez, erabaki hau gaur ez hartzea. Hori bakarrik. Zandako beste guztietan tenaizatuko, hori zure hitza da. Udal gobernuaren prozedurak kudeaketa txarra eta opakotasuna gerian utzi ditu. Eta gainera ezberdin pentsatzen dutenekiko hitz txarrak kaleratu dituzte. Eta hori gutxi balitz, gobernuko kide baten, kultur eragile bateko kide bati oldartu zitzaien, kalean. Hauek ez dira, gobernu baten ezaugarriak. Etikaren eta oinarri demokratikoaren mugak handitu dituzuela uste dugu. Eta udala aldizkarian, azkeneko aldean, horrela esaten dezute. En estos 2 años se ha dado un paso firme hacia el futuro, con una gestión basada en la cercanía, la responsabilidad y la transparencia. Aquí se ha visto, hitz politoi, rodilloaren politika eta rokeria gaiendu zaien. Eskerrik asko. Nik hartuko ditza bukatzeko. Cercanía, bai, kultura eragileek esan dezatela hartu zaien edo ez. Hitza eman zaien edo ez. Beste kontua da ez daukazu hitzik. Beste kontua da, hitza dagoeneko ostiralean, gaueko 9 arte egon gara kultura eragileekin. Ostiralean, gau osteguna da. Hitza eman zaie, bai. Erabaki etzaile gustatzen, bai. Erabakiarekin ados ez egotea zuen aukera da. Eta oso bizitua da. Baina hitza eman etzaizuenik ezingo duzu esan. Eta honekin gaurko osoko bilkurari bukaera emango dugu. Datorrena, datorren dira, azaroaren 27 izango gai. Eskerrik asko guztiak. Vale.